irizpide ekonomiko utzen araberako eredu merkantilistetatik aparte, bestelako Bilbo bat pentsatu, antolatu eta gauzatu daitekela uste dugu EH Bildu osatzen dugu unkide guztiok. EAJ-aren kudeaketa eredu, ustezko eredu bikain horrek dauzkan pitzadurak uste dugu gero eta nabarmenagoak direla. Azken egunotan, agerian geratu da gainera, berriki izan ditugun informazioen ondorioz, udal gobernuaren eredua ez dela orain arte esan diguten. Ez horren gardena, ez da horren eraginkorra. Ze jakin dugunez, kostuak ustez eguneratuak eta defizita ez zuen udalak, gutxienez egun 79 milioi euroko zorra dauka. Hautsi da beraz, EAJ-aren inguruan eraikitako kudeaketa bikainaren eta zero zorraren mitoa. Esaten genuen moduan, egun Bilboko udaletxeak 79 milioi euroko zorra dauka. Eta nondik dator zor horri? Lehendabizikoz esan behar dugu 30 milioi euro Deustuko kanalaren proiektuari dagokiola. Bere momentuan, obra hori udalaren sorpetzerako edo sorpetzea suposatuko zuen lehendabiziko obra bezala saldu ziguten. Baina ikusi dugu sorpetze hori 2005-etik bazegoela. Bestalde batetik, Bilbaurria 2000-aren sozietate publikoaren desegiteak 185 milioi euroko zorra utziko dio sozietate horren kide diren administrazio ezberdinei. Bilboko udaletxeak 115%-eko partaidetza daukan heinean, 29 milioi euro ordaindu beharko ditu. Beraz, 30 milioi horiei, 29 milioi euro gehitu beharko zaizkio. Baina, beste milioi euroko zorra badu ere Bilboko udaletxeak Bilbaurria 2000 sozietatearekin. Hain zuzen, Gardokiko lurzoruaren errekalifikazioaren ondorioz. Iberdrolak abiatu zuen errekalifikazio horren ondorioz. Etengabean esaten dugu eta gaurkoan ere aipatu behar dugu, udal gobernu honek abiadura biko Bilbo bat sortu duela azken urteotan. Enpresa haundien neurrira egindako hiria sustatzen du etengabe Iñaki Azkunaren alkatearen gobernuak. Eta bien bitartean, agendatik at geratzen dira herritarron ongizatea lehenetziko dituzten politika sozialak. Hala, hiria osatzen duten pertsona guztien oinarrizko eskubideak bermatzeko beharrezkoak diren inbertsioak egiteaz bainoago, kezkatzen da multinazional handien neurrira eginako erabakiak hartzeaz. Bien bitartean, gizarte zerbitzuen kalitatea txikitu eta herritarren zati handi bat gizarte bazterketara kondenatzen badu ere. Eta noiz ematen ari dire gainera politika hauek? Egun, Bilbon, 32.549 langabetu ditugun hiri honetan. 2007-tik ona langabezi tasa hau 117%-a igo da, eta gizarte babesa premiazkoa duten pertsona eta sektoren kopurua handituz doa egunetik egunera. Bestalde batetik, merkataritza rutegien liberalizazio osoaren aldeko apustua egiten duen hiri eredua sustatzen duela gobernu honek uste dugu. Eta gainera, kutsu xenofoboko adierazpenak egiten dituzte hau sustengatzeko. Auzoetako komertzio txikia gainberan dagoen honetan, traza handiko kate komertzialen aldeko apustu sutsua egiten du udal gobernu honek. Honetaz gain, auzoen eta hirigunearen artean amildegi bat dago, gero eta handiagoa gainera. Aurretik aipatu izan genuen ere, udal inkesta batean, 140%-ak salatzen zuela, udalak ez zituela asetzen auzoetan zeuden beharrak. Kontra, soilik 128,8%-ak uste zuen baietz, udalak asetzen zituela auzoetako behar horiek. Orobat, hiriaren antolaketan garrantzitsuak diren erabakietan herritarrei parte hartzeko inolako aukerarik ematen ez dien hiri eredua sustatzen du udal gobernu honek. Eta hori gutxi balitz, lotzaz ikusi behar dugu, beste behin ere, euskal hiztunen eskubideak urratzen dituzten udalerrien zerrendako aurreneko postuetan dagoela Bilbo.
EAJak euskara eta euskal kulturaren alorrean egiten duen kudeaketa tamalgarriari eskerrak hori ere. Hori da jardunaldietan guk aldatu nahi duguna, erakutsi nahi dugu posible dela beste eredu bat eraikitzea, eta orain Jonek azalduko dizue zehazki zertan zentratuko garen aurtengo jardunaldi horietan. Bueno, edukiez eta gitarra guazitzietarakoan, ez gara orain zehaztasunetan sartuko, horiek, hor dituzue jaso duzuen txosten horretan, sarrera bat baino ez dugu egin gorain. Irizpide ekonomiko utzen araberako eredu merkantilistatik aparte, bestelako Bilbo bat pentsatu, antolatu eta gauzatu daitekela jakin badakigu. Pertsonen Bilbo sortzea da gure helburua. Pertsonak abia buru eta helburu izango dituen hiria. Oro har, jardunaldi hauen bidez, azken hamarkadetan Bilbon ezarri duten hiri eredua hausnartzeko, eremua sortu nahi dugu, gogoeta kritikorako, analizirako eta trebakuntzerako. Halaber, bestelako hiri ereduen alde dauden herritarren topagune izatea nahi dugu. Elkarlana sustatzeko esparru, baita esperientzia desberdinen arteko zubilana bideratzeko bilgune ere. Bilborako bestelako hiri eredu bat beharrezkoa izateaz gain, berau gauzatzea posible dela erakutsiko dugu. Eta horretarako beste toki batzuetan arrakastaz abian jarritako ekinbide zehatzak aztertuko ditugu, haien protagonisten eskutik. Batik bat, hiru egunetan, lau eremu hauetan zakunduko dugu. Hiriaren kudeak eta ekonomikoan, etxe bizitza politikan, espazio eta azpiegitura publikoen erabileran, eta auzoetan enplegua sortzeko herri ekimenez. Lehenengo egunean, maiatza 23, esparru publikoaren privatizazioaren kalteez jardungo gara, erakusteko zeinen garrantzitsua den sektore publikoa blindatzea eta hornitzea. Egun, privatizaziorako joera da nagusi administrazioetan. Gero eta zerbitzu gehiago externalizatzen eta privatizatzen dira. Horrek, zerbitzu publikoen ondatzea ekar dezake luze gabe, urteetan erdietzitako eskubide sozialak kolokan jarriz edota desagerraraziz. Alakorik gerta ez dadin, ekonomia pertsonen zerbitzura jartzea zeinen beharrezkoa den erakutsiko dugu. Hala, gai horretan instituzio publikoek gizarte klausulak ezartzeari ezinbesteko iritsi diogu. Gurean badugu adibide bat, Urrutira joan gabe, Donostiako udala. Ostiralean, etxe bizitza politikak izango ditugu aztergai. Bilboren orografiak eta bestelako nolakotasunek, eraikuntza ez den bestelako irtenbideen premia agertzen uzten dute. Etxe bizitzari loturiko politikek beste ardatz batzuk izan behar dituzte. Zahar berritzea laguntzea, alokairu publiko sustatzea, utzik dauden etxe bizitzen kudeatzea, arlo horretan zein aukera dauden aztertzeko, legen errepazoa egingo dugu, eta udalaren eskumenetatik bertatik abian jar daitezken adibidez jardungo dugu. Halaber, Katalunien arrakastaz gauzatoriko adibideak ekarriko ditugu gurera, izaera sozialeko etxebizitza politikak ardaz dituzten proiektuak hain justu, beste eremu batzuetan garaturiko esperientziez ikasteko xedez. Larun batean beste bi gaiak landuko ditugu. Espazio publikoen erabilera arautzen duen Bilboko ordenantza neurri murriztailea da oso. Herritarrak euren auzoetako kaletatik ateratzea duzu ere. Eta egoera horri aurre egiteko kaleen eta azpiegitura publikoen erabilera berreskuratzeko eta optimizatzeko gakoak aztertuko ditugu. Eremu honetan aztertuko dugu nola berrerabili dezakegun ondare industriala eta nola biziberritu daitezkeen espazioak autogestioaren bidez. Azkenik, atal horretan, herri ekimenak berak sustaturiko enplegua sortzeko dinamikak izango ditugu aztergai, Bartzelonan abian jarritako kasu zehatzen bidez. Eta guztionen gain, EH Bilduren ekitaldi politikoa ere egingo dugu egun berean.